Gabonak baino lehen, Leire Bilbao idazle ondarrutarra etorri zen Aitor ikastolara guri bisitan. Leire Bilbao haur literaturan jantzia da, baita poesian ere. 9 liburu idatzi ditu aurrentzat eta helduentzako 2 poesia liburu. Bera izatez, zuzenbidea ekonomikoan lizentziatu zen, baina idaztea aspalditik gustatzen zaiola onartu zigun. Egun hortarako galdera desberdinak prestatu genituen ikasle guztien artean. Ondoren, bakoitza galdera bana hartu eta Leire Bilbao etorri bezain pronto galdezka hasi ginen. Neska panpoxa dugu Leire Bilbao. Esan dudan bezala, Ondarroan jaio zen 1978 urtean, beraz Bizkaitarra dugu. Zuzenbide ekonomikoa ikasi zuen eta hortan dihardu lanean, naiz eta bere denbora librean idazle lanak egiten dituen. Euskadi Irratian Deian eta Berrian aritu da kolaboratzaile gisa. Oso gustora egon zen gurekin, argazkian ikusi dezakezuen bezala, eta oso gauza interesgarriak kontatu zizkigun. Guztiok adi-adi geunden Leire Bilbao kontatzen ziguna entzuten. Gauza asko kontatu zizkigun. Nola zen bere txikitako bizitza, zenbat gustatzen zitzaio liburuak irakurtzea, zeintzuk ziren bere liburu gustokoenak, zenbat denbora pasatzen zuen liburu bat idazteko, batzuetan oso azkar egiten zuen, beste batzuetan kostatu izan zaio, poesia liburuak batez ere. Gauza mordoa kontatu zizkigun, eta oso gustora egon ginen berarekin. Argazki honetan ere ikus dezakezue, nola denak adi-adi ginen berak esaten zuena entzuten. Galderak banaka botatzen genizkion, eta batzuetan zaila egiten zitzaion erantzutea, inoiz inork ez zizkiolako horrelako galderak egin. Leire Bilbao berak idatzitako ipuinak eta liburuak ekarri zituen eskolara. Batzuk ezagutzen genituen, gure geletako liburutegien baitauzkagu. Beste batzuk berriz ordea, ez. Eta hauexek dira izenburuak. Amonak nobioa du eta zer, komunean galtzen naiz, Markel Gelazikin, Martin Egon Geldi, Garazi Gerezi, Teresa Zereza, Olagarro bat bainu ontzian, Armairu barruan ipuinak irakurtzen zituen neska eta Oiana hirian. Guzti horiek ekarri zituen guk ikusteko eta eskuz ibili ziren. Berak ere ipuin bat irakurri zigun, Garazi Gerezi. Oso polita zen, ilustrazioak ere oso politak izan ziren. Esan dizu egun bezala, oso gustora entzun genuen idazleak esandakoa eta baita irakurri zigun ipuina ere. Ordu bete inguru egon ginen berarekin, eta benetan asko ikasi genuela esan behar dago. Azkenik Leire Bilbao aldegin baino lehen sinadura eskatu genion, eta oso sinadura berezia egiten zuen. Bi arrain, bera ondarrutarra denez itsasoa asko maite duelako. Denak zai hilaran egon ginen bere sinadura lortu alizateko. Honela, pozik bukatu genuen arratsaldea, eta pixka bat gehiago dakigu Leire Bilbao eta haur literaturaren inguruan. Aio!